Joan den urte amaieran Txinan agertu zenetik, koronavirus berri honek gure bizimodua aldatu du. Ia egunetan COVID-19ak era globalean lortu du, eskolak, tabernak eta enpresak ixtea, telelana bultzatzea, distantzia soziala ezartzea, milioika pertsona berrogeialdian jartzea eta inoiz imaginatu gabeko ekonomiaren erreskate planak sortzea. Mundua neurri eta abiadura azkarrean aldatu da eta gizartea hein handi batean oharkabean harrapatu du. Aurrekari gutxi daude gertatzen ari dena eta gero etorriko dena ulertzen laguntzeko. Gaur egungo egoeraren ziurgabetasunaren aurrean, aurrez gertatuak gogora ekartzea komeni da. Adibidez, 1918ko gripearen epidemia globalak herrialde askotan osasun zerbitzu nazionalak sortzen lagundu zuela. Bigarren Mundu Gerraren ostean ere ongizate estatu modernoaren oinarriak ezarri ziren. Baina kontrapuntua ere aurki daiteke 2001ko irailaren 11ko atentatuetan. Atentatu haiek gerra berriak ekarri zituzten eta herritarren zirkulazio librea oztopatzen zuten lege murriztaileak. 2008ko krisiak ere arrasto ekonomiko eta sozialak utzi zituen, gaur egun ere ikusgai daudenak. Orain bizi dugun egoera honen ondorioz aldaketa handiak izango direla espero da, baina ez da erreza esaten zeintzuk zehazki. 4 adituren iritzia jaso nahi izan dugu, bakoitza bere arlotik mundua zertan aldatuko den iragartzen saiatzeko. Bagenekien gertatu zitekela birus kutsakor bate sortutako pandemia, baina bere probabilitatea oso bajua zen, bazoen hortik barrena oraina igera jakiten ez, hainbat txosten, hainbat analisi, baina inork ez genuen espero horrelako ezer gertatu zitekenik. Ekonomiaren bilakaera ona zen, esate bateako estatu batuek historian izan duten hazkuntza faserik luzena izan dute, adibide bezala. Eta horrez gain, ekonomia handitzen ari zen, barnekoizpen gordina, enplegu berriak sortzen, orokorrean arazo handirik eskuartean izateko sensaziorik gabe. Nik esango nuke nolabait gizarte gisa lehentasunak desitxuratuak genituela. Garrantzitsuena, osasuna, ondo konponduta geneukan, bai gaixotasunen tratamenduan, bai osasun sisteman. Zientzialariak, gizartearen sektore jakin bat izanik, egoera honek bakoitza bere kontuetan harrapatu gaitu. Baliabideen inguruko lehian ere harrapatu gaitu. Zoritxarrez, zientziak murrizketa handiak jasan ditu eta. Pandemiak izugarrizko tentsioa jarri du osasun sisteman, eta ez bakarrik baliabideak mugatuak direlako. Alde batetik etika klinikoa, paziente norbanakoa ardatz hartzen duna. Eta bestetik osasun publikoaren etika, biztanleria osoa ardatza hartzen duna. Biak dira garrantzitsuak eta deliberazio etikoaren bidez bateratu behar dira. Koronavirusak sortutako larrialdi egoera honetan, baliabide horiek optimizatzeak etikaren bitartez, deliberazioen bitartez, bizitzak salbatzen ditu, eta hori da azken finean helburua. Baina deliberatzeak denbora behar du. Eta hori da hain zuzen ere, krisialdi batean ez daukaguna. Pandemia honek beste krisi batzuen erdian harrapatu gaitu. Besteak beste ingurumen krisi global baten erdian. Eta beraz gaur egungo osasun krisia konpontzeko egiten dugun jarduera orok, bat etorri behar du beste krisia konpontzeko pentsatuta ditugun irtenbideekin. Alegia gauza baterako soluzioek beste batzuk konpontzen lagun diezagukete eta alderantziz. Zer aldatu den? Zaila da esaten, agian goizegi da. Baina esango nuke lehen baino gauza batzuen garrantzia gehiago, argiago ikusten dela orain. Besteak beste, eta hori ja badakigu orain, osasun larrialdi batean nahitaezkoa da zaintzan parte hartzen duten alderdi guztiek datuak partekatzea, ezta? Horri deitzen zaio zaintza epidemiologikoa.
Baina, komunitateen balioak eta kezkak kontuan hartu beharko lirateke datu horiek lortzean eta erabiltzean. Beraz, berriro ere bi jarraibide bateratu behar dira. Alde batetik, osasun publikoaren zaintza aurrera eramatea, baina modu gardenean. Bapatean munduko ekonomia erabat gelditu da, baina erabat gelditu da literalki. Eta horrek ekarri duna da, edozein neurketa egin da, edozein indikatzailerekin ikusten duguna da, jaitsierak izugarria dela. Eta horrek baita ere nazioarteko mugikortasuna erabat gelditu delako. Ekonomiaren azken 50 urteko bilakera globalizazioarekin, izan da hartu emanak mundu mailan erabat orokortu dira eta ekoizpen kateak erabat eslokalizatuta daude. Baita ere, elementu positiboak adierazteko nik esango nuke 2008ko krisian ikasitakoak bereziki politika publikoen ikuspuntutik nola lagundu ekonomia berreraikitzen, hori laguntzen ari da. Eta esan beharrekoa dena da mundu mailan erakundeak hartzen ari diren neurri ekonomikoak babesteko sare ekonomikoa oso garrantzitsuak dira. Zientziak protagonismoa hartu du komunikabideetan, eta zientzialarioi ere ikusarazi digu herritarrentzat zein baliagarri izan gaitezkeen. Baita ere ikusten dugu COVID-a ikertzeko leialdi zientifikoek bapatean gora egin dutela. Baina ezin dira bakarrak izan, esan dudan bezala, oinarrizko zientziak tresna asko emango dizkigulako, molda errazak. Banako mailan gualdatu izana espero dut. Krisi klimatikoarekin esaten genuen eraldaketa sakonak behar zirela. Eraldaketa sakonak adibidez, eraldaketa teknologikoetara zuzentzen ziren beti. Krisi honek pentsarazi digu behar ditugun aldaketa sakonak, teknologikoak ez ezik, sozialak eta ekonomikoak ere izan behar dutela. Krisi honetan herritarren mugimendu solidarioak sortu dira, ekoizle txikien elkarteak antolatu dira. Nire ustez seinale horiek ez ditugu alde batera utzi. Hau da, irtenbideak ez dira denak goitik etorriko. Pandemia sistema ekonomiko global baten emaitza izan da. Erronka lehentasunen aldaketa, lehentasunen azterketa egitea izango da. Baina baita ere, eta hau, unibertsitatean lan egiten dudan aldetik, hitz egin dezagun burujabetza digitalaz. Hemen, burujabetza digitala behar dugu, ez bakarrik gure datuak ezinbestekoak izango direlako gaitzaren kontrako neurrietan, baizik eta gure hezkuntza sisteman mendekotasun teknologiko izugarri bat sortu delako. Gizarte gisa heldu egin behar dugula ohartu behar dugu. Eta horrek esan nahi du, konponbidea ez dagoela soilik erabakiak hartzeko aukeratu ditugun horien eskuetan. Zientziak nire ustez modu irekian pentsatzen hasi behar du. Zientzia ezagutzan inbertitzea da, eta ezagutzak edozein zoritxarri aurre egiteko gaitasuna ematen du. Zientzian dihardugun guztiok ohartu behar dugu eginkizun garrantzitsua dugula. Ez bakarrik ezagutza sortuz, baizik eta ikasleei transmitituz, eta baita kalitatezko divulgazioa eginez ere. Berrikuntzaren eta ikerketaren eta sormenaren balioan ikusten azpimarratuta gelditzen dela une honetan ere. Zein zen pandemia bat, virus kutsakor batek sortutako pandemia bat gertatu ahal izateko denok aurrikusten genuen probabilitatea oso baxua. Edozein enpresak eduki zezaken ekoizpen planta bat Txinan edo hornitzaile bat Afrikan. Eta beraz, orain arte erresagoa zena, ziur mugatu egingo du. Badakilako hor, ahultasun bat eduki lezakela.
Martxa pixka bat azkartu behar dugula uste dut, baina ondo egin behar da. Oraintxe ikusten ari gara askok esaten dutela biodibertsitatea oso garrantzitsua dela. Zenbait gauzetatik babesten gaituen aseguru natural moduko bat delako. Mezu horiek garrantzitsuak dira eta lehen ere ematen ziren. Baina krisi honen ondorioz, herritarrek errazago jasotzen dituzte. Nik uste dut honek guztiak pentsamendu hori pixka bat bizkortuko digula. Nik uste, nine hone behintzat, sinistu beharra daukat aurrera begira gai izan gintzezkela, jarraitu alizateko lanean, burrukan eta gauza berriak bultzatzen ez. Hau da, ekonomian konfiantza eukitzea oso parametro garrantzitsua da, gauza gero aurrera atera daitezen. Baikor egiten diot aurre, baina kezka batekin. Hau guztia ez dugula ahaztu behar. Ahalegin guzti hau ez dadila alferrikakoa izan. Eta ez naizari konfinamenduko 2 hilabete hauetaz, baizik eta egindako ahaleginaz eta jasotako ikasgaiaz azken finean. Errealistak izanik, aste hauetan frogatu dugu, baieztatu dugu, gure zientzia sistema eta ikerkuntza sistema oso modu azkarrean, auzolanean, lortu dugula gauza batzuk. Beraz, zientifikoki baikorrak izateko arrazoi batzuk daudela uste dut. Ni baikorra naiz eta uste dut ikasi dugula. Orain gauza horiek positiboki jartzea da kontua. Espero dut arlo publikoari eta pribatuari buruzko gogoeta bat etorriko dela, kooperatibismoaren garrantziari buruzkoa, alegia globalizazioaren bidean galdu ditugun gauzena. De la globalización, ¿no?